Arratsaldeon ikusleok eta ongi etorri Euskal Zitira. Gaurkoan ere beti bezala bi euskaldun izango ditugu platoan. Biak nafarrak, baina herri ezberdinetakoak, eta zein baino zein kontu interesgarriagoekin dator gainera. Irrikitan zaudete gure gaurko gonbidatuak ezagutzeko? Bagoazen saioa hastera. Ara, hemen zaudeteia, zer moduz? Oso ongi? Bueno, lehenik eta behin eskertu behar dizugu ona etortzea, eta ongi etorria zaretela, Kontatu iguzuen, ondi zatu zen, gure ikuslea pixka batzu ezagutzen hasteko, batzu adibidez, bai? Bale, Aitor naiz, Artikabarritik nator, 47 urte ditut, eta, gonbidatu naute etortzera, eta oso gustatzen naiz. Eta, animatu zara, ez da? Noski bai. Gogotsu? Gogotsu bai, urduri bai, baina, saietuko nizkitzen horretasuna. Hasi arte. Artikaberritik esan duzu hori, hemen Iruña alboko herri txiki bat, ez da? Ba, Iruña herriaren barruan dago, Ezkaba Magalean gaude, baina administratiboki gaude Berrobeitirin barruan. Gure udala dago Berrobeiti. Eta, bai. Eta zer duzu gustokoen herritik edo? Batez ere, bizi garela herri txiki batean, naiz eta Iruñetik oso gertu egon, eta, distantzia horrek ematen digu lasaitasuna. Eta hori da gehien gustatzen zaidana. Bi gauza dituzuela, ez da? Nahi duzuenen hiria, baina gero herri txiki nortasuna alde batetik eta bestetik hiritik gertutasunare bai. Zu, Euskaldun berria, Euskaldun zarra zara? Euskaldun berria, bai. Ere naiz ikasi nuen Zubiarte Euskaltegian, pizka bat euskararen deiak harrapatu ninuenean eta horretan gaude. Eta zer moduzko prozesua? Nire esaten didate oso azkarra izan dela, baina, nirea ere kostatu zait eta arronago, zitxe egiteaz, eta bai. Dudari gabe, noski. Eta zu, nor zaitugu? Ni Ainhoa naiz, Txandreakoa naiz, 47 urte daukat, ere? Baita ere? Bai. Haman komunean duzu hori. 70-koa, zu ere? 70-koa, ez? Ez, 71-koa. Pixka gazteagoa. Eta hori Txandreakoa naiz, ez dakit ze kontatu, Euskaldun berria naiz ere. Euskaldun berria baita ere. Bera bezala, baina nik AEK-an ikasi nuen. Bai, 18 urterekin hasi nintzen Euskara ikasten. Eta zer bultzatu zintuen? Beharra, nire ingurua Euskalduna zen, batzuk ez Euskaldunak baina Euskal zaleak, eta hizkuntzak gustatzen zizkit, egia da erreza egiten zaidala ikastea. Eta, gure hizkuntza delako, azkenean nik sentitzen nuen hori, nire ikastolara joan zen, ni ez nintzen joan, garai horietan pribatura joan bar zenuen edo bestela etzauen beste aukerarik, eta orduan gure etxean esan zuten, gainerako langileen aurrak ezin badira joan gureak ere ezta. Eta orduan nien nintzen joan, baina nire ezparekin ikasi zuten, gero bestela ikasi behar duzula. Eta orduan 5 urte gazteagoa da, eta beraia joan zen ikastolara, eta ez dakit etxean euskara zaleak gara, ziren, dira, eta, beharra, nik uste dut sentitu nuela beharra, pertsona batzuekin komunikatzeko, euskaraz komunikatzeko beharra. Eta igual euskal kulturako mundu horretan... Bai, uztartu altzara, erdaldun asko dago oso euskal musika entzuten duena, inkluso bertsoak entzuten dituena, eta baina, nik uste dut hobe dela hizkuntza ikastea, eta, azkenean iruditzen zait derrigorrezko zerbait. Eta lanbideari dagokionez? Gu daukagu antzerki zirko konpainia bat, Zirika Zirkus, orain egin dugu 15 urte, eta egiten dugu... 15 urte asko dira, Bai, kanpoan geunden, Madriden geunden lanean, antzerki zirko konpainia batean, eta, nila naukan, kanpoan, Italian eta Holandan eta Madriden bizitzen egon ondoren, naukan igual gogo pixka bat, eta estrenatu genuen auzoan, Txantrean, auzoan estrenatuko dugu.
Eta beste auzoko kide batzuekin? Ez, Madriden zirko eskolan nengoen eta etxe okupatu batean bizi nintzen, eta Vallecano batekin maite mindu nintzen. Berak, nirekin ere egiten zuen lan beste konpainia hortan, erabaki genuen zerbait sortzea gurea, ez? Pixka bat gurea zena. Eta kasualitatez bere klaunak, bere pailazoak, ez zuen hitz egiten. Dena egiten zuen soinuekin, baina hola sortu zelako. Eta zan, badu hitz egiten, egingo dugu euskaraz. Total, berdin zen, ez? Hizkuntzatan egin berak hasieran kostatu zitzaien, baina orain euskara dena ulertzen dut, hitz egiten dut dena, euskaraz egiten ditu ikuskizunak, oso, elkarrizketa bat eraman euskaltegian egon zen ere, AEKan, eta... asko duzu kontatzeko gaur hemen. Primeran, bikote badakizue gaur hemen, bai herriaz, bai esperientzia guzti hauetaz, euskararekin izan dezuen prozesu horretaz, ikasketa prozesu horretaz, eta askoz guztia gehiagotaz, hitz egiteko aukera duzuela, nik bakarrik utziko zaituztet, eta gero itzuliko naiz, ea zen muzari zarete ikustera, bale? Oso ongi. Venga, gero arte. Bueno, bai, agur. Pinarekin, Ainhoa. Txantreakoa naiz, baina Irainetan bizi naiz, duela urte batzuk, baina ni txantreakoa naiz, eta izango naiz. 57 urte, ez du ematen, baina? Pailazoa naiz, bai. Antzerki zirkoa egiten dut, baina berez niri gustatzen zait esatea ni pailazoa naiz dela. Berria, ez dakit noiz arte garen euskaldun berriok euskaldun berri, bile euskaldun berria. Lanean euskaraz aritzen gara, ahizparekin euskaraz aritzen gara, lagun, orokorrean euskaraz bizi nizela. Etxean ez hainbeste, batzutan ere, baina ikusten esan dezaket nahiko euskaraz bizi nizela. Ez dakit, agian etxekoekin ez, gehiago haiek dira, ari dira ikasten eta oraindik ez dira beste ausartzen. Gauza asko bai euskaraz egiten ditugu, baina, hoiekin agian, ez, etxekoekin erabat euskaraz, ez? Zuka. Ez, ulertu bai, ze Ondarrun ikasi nuen 4. urratsetik lehen urratsak zirenean, 4. urratsatik 7. Eta orduan Bizkaieran nahiko ongi ulertzen dut, Gipuzkoara ulertzen da. Iparraldekoa batzuk kostatzen zait, baina saiatzen naiz. Ez. Orduan non esan duzu ikasi zenbela euskara? Zureatu euskaltegian, bai. Orain dela urte batzuk ez dut esango... bai, esango dut. Nire emaztea orduan geratu zenean, orduan lehenagotik, beste batean ere geratu zena orduan, arazoak izan genituen, galdu gainuen, eta gero bigarren ardunaldi honetan, lehenbiziko ardunaldiaren ondoren, esan ziguten ezingo genuela eduki, bai, umerik. Eta azkenean geratu ginen horretan, eta azkenean txiripa, ez dakit nola, edo mirari bat izan zen, ez dakit zer izan zen. Ibili zinetela, guri ere kontutan. Ez, baina azkenean, claro, behin, kendu bizutenean itxaropena, azkenean, orduan izan, nire emazteak esan zidanean orduan zegoela, orduan betidanik euskara izan nahi izan dut, baina hori izan zen mugarria, benetan sartzeko. Eta zuk izan duzu AEKan ikasi duzula, eta baina orain dela asko gutxi nola izan da zure posizioa? 57 oso txarra naiz ni matematiketan, baina 57 urte daukat, eta hasi nintzen 18rekin, 17-18, kontuak egin. Nik atera ditut kontuak, baina... Zenbat? 29 urte. Orduan. Bai, hasi nintzen euskaltegian egia da egin nuela oso azkar, baina ibili nintzelako barnetegietan, egin nuen urte bat euskaltegian, gero egon nintzen udan 15 eguneko barnetegi batean, hasi nintzen kurtsoan berriz ere euskaltegian, baina Berritatik aurrera joan nintzen Ondarrura. Ondarrura? Bizitzera? Barnetegira. Barnetegira? Bigarren barnetegi batera? 3 hilabete terdi. Bueno. Hori zen ja bizitzea eta egun guztia eta hortik ja... Orain zuri eta entzulei hartutuko dizuet sekretutxo bat. Ni betidanik izan dut gogoa barnetegi batera joateko. Eta azkenean, ezin izan dut bete nire azkenean bizitzagatik edo, eta behin lortu nuenean barnetegi batera joatea, gero damutu nintzen izugarri. Ez dut esango nora joan nintzen, zer
gutxi gora bera joan zinen azkenean. Baina, asteburu bateko, barategi batera joan nintzen, eta esen izan nik espero nuena. Izan zen beste gauza bat, beste gauza arraro bat. Eta, gainera, pizka Kontatu bat... behar duzu hori. Ez du merezi, benetan. Azkena... Zikina, oso zikina da, oso. Ez, antolatzaileek zireneko bereziak. Eta horretan geratuko gara, bereziak. Bereziak irakasleak? Antolatzaileak. Eta orduan nik adibidez, barnetegi horretara joan nintzen, Zubadakizu okerrago dela ez esatea, ez da? Osa, hori nari gara denok denetarik imaginatzen. Bale. Pues, imaginatu. Eta orduan, azkenan, nik ega atera nuen, eta ega atera ondoren, saritxo bat egin nahi nion nire buruari, eta ni bekoteria esan nion, jode, barnetegi batera, hori da nire gustoko gauza bat, inoiz ezin esan dut egin, eta jango naiz. Joan nintzen, eta baina, beste batxotan. Baina asteburu batekoa ez, 15 egun, oraindik joan zaitezke? Bai, segatik ez. Badira sakontze eta zuri gustatzen zaizuela gainera esan duzu, ez? Gustatzen zait, ezagutu ditut batzuk erabiltzen dutenak eta derrigorrez. Eta gainera, euskararen mamia da hori ere bai. Hemen Iruña herrian, zoritxarrez, ez dugu horrelakorik eduki. Nik ez dakit deus horretaz. Baina nire auzora etorri dira bizitzera gipuzkoar batzuk, eta haien artean oso normala da ikas hitz egitea. Eta, azaldu didate, nondi datorren eta zergatik hitz egiten duten horrela, eta konbentzitu naute. Badaude barnetegiak iketan ikasteko. Hori da zure barnetegia orain. 15 egun. Bueno, azkalo. Baina bikotearekin. Bikotearekin. Bueno, hombre, bale. Baina barnetegiak dira ere disfrutatzeko, Bikotearekin ere disfrutatzeko. Bale. Area mugikorretan sartu dena... Bai, jazta. Ez esaten demetala moztu. Eta irainetara bizitzera joatea? Pues es que, claro, oso bai aurretik da. Pues irainetara konpainia egin genuen Nafarroa, egin genuen, sortu genuen konpainia torri ginen kasualidadez, lehen gomendatu dugun bezala, estrenatzera, hortik atera ziren beste ikuskizun batzuk, eta egon ginen bizitzen, lagun baten etxean, lehenengo ez, Gomiren etxean, eta gero joan ginen Mendillorrira, baina gara, gu behar genuen bajera, gehi, etxea. Eta genuen halako trastero txiki bat, Mendillorrin dauden horietatik, eta genuen gogoa herri batean bizitzeko ere, pixkat zen dena ez, baina kaunik ez nuen gidatzeko karnetarik, eta ni mutzen naiz asko, ordanik esan nien naiz joango herri batera, gidatzeko karneta atera arte, eta 40 urterekin atera nuen gidatzeko karneta, da duela 7 urte, gaude Irainetan oranoen daukagu bizi gara etxe handi batean, eta etxe horret dauka bajera, maja bat, eta karo, orain daukagu material pila bat izan dezakegu, bestela zen dena Tetris bat ezin genituen gauza batzuk egin, ezin genuelako gorde edo... Taroan zen, edo bilatzen dugu bajera maja bat Iruñan eta bizi gara segitzen dugu hemen bizitzen edo herri batean. Peinari gabe. Aitor. Atikaberrikoa naiz, Atikaberrin bizi naiz, jatorriz naiz Arrotxapeakoa, eta Atikaberri, ezagutzen ez duenaren txat, da Berrobeitiko auzo edo herri bat. Esan behar dut, ez zain naberetzen, 47 urte ditut. Solatxae naiz, lan egiten dut mantendu enpresa batean, eta, horretaz bizi naiz. Bai, euskaldun berria. Adinez zarra, baina mingainez berria. Eginetan nahi duenarekin, baina batez ere nire semearekin eta inguruko euskaldunekin. Batez ere, hitz egin nahiko nuke nire bikotearekin. Ikasi nahiko balu, baina azkenean bere prozesuan dago. Ikasten ari da, orain, ume moduan, etxuten duelako pilo bat, eta zer beti egiratzen zaiolako. Esango dut, hitz egiten ditu dela biak. Baina ikarekin, nire gabeziak ditut. Baina, kenduko ditut. Euskalkirik ez. Entzun dut zerbait, baina ezin dut esan menperatzen dudanik bat ere ez. Ez da pentsatu ere, ezinezkoa da. Zaiatzen gara egiten eta gero eta gehiago entzuten da kalean, baina egin beharko genuke askoz gehiago, baina, azkenean iritsi behar balin bada, iritsiko da, baina momentuz gaude nahiko urruti lortzetik. Eta asmatu dugu erabat, ze gure herria oso lasaia da,
oso, ez da oso euskalduna, baina badago jende euskalduna. Sakaran egon da? Bai, dago Uartearaki Londondoan. Badaude, euskaldun asko dago, Euskaldun asko dago, baina ez da herri euskalduna, osea jende helduak ez daki. Edo badakit eta ez dute hitz egiten. Hori askotan gertatzen da ere. Ez oso jende jatorra eta oso giro polita dago, baina euskaldunak gazteak bai, gazteak gehienak. Gazteek jakin gaute guzti. Hori da. Ikastola batera joateagatik. Bai, ikastolara eta gurasoak euskaldunak, batzuen gurasoak ja euskaldunak dira. Eta badira, eta Irainetan badude euskaldun berriak. Irainetakoak direnak, segurazki bere gurasoak euskaldun zarrak. Leku guztietan gaude, baina askotan ez dakigun orden eta horregatik. Hori da, baina gurasoak euskaldun zarrak. Seguro. Ikertu beharko nuke, baina euskaldun zarrak izan direnak eta haiek euskaldun berriak edo euskara ikasi dute bere zezakit. Baina, esango nuke batzuk euskaldun berriak direla eta gero gazte jendea euskalduna. Zenbat biztanle, zarete? Ez dakit. 60 piko. Egun. Gero badakizu batzuk bizi direla eta beste batzuk asteburuan joaten direnak, udan. Baina jende asko bizi da, Zu bazoaz, pasatzen zara parketik, eta gazte pila bat, bere seme-alabekin eta hori, pila bat. Zakit, agian elkartzen dira hor, 20, edo gehiago, edo zein egunetan, Bai, jende gaztea. Artika Berrin bezala. Bai, bidetu beharko nuke, uste dut, euskaldunak izan da ere, gaztelera saritzen direla, baina hori ikertu beharko dut. Antzeko zerbait gertatzen da gure parketan ere bai. Artika Berri da nahiko auzo gazte bat, nahiz eta herri baten barrean gaude, Artika barruan, baina gara auzo bat. Eta ditugu 3 plaza, eta beti umez beteta daude. Artika Berrin, 25%tik gora, edo umeak, edo nerabiak dira. Oso biztanle gaztea. Eta euskaldunak, gehienak, Ba, denetak dago, baina, umeen artean, egunekoa desente igotzen da. Baina, helduen artean, bizitzareto den jendea da gaztea, Iruñerria osotik etorri da bizitzera ara, eta asko dira euskalduna, bai. Ikastoleroak izango dira pila bat, nahi dut. Pillo, bai, euskaldun desente dago. Guri ez dugu harrapatu ikastolen movida hori, baina justo pizkatu... Hombre, gure garaian, hasi ziren lehendabizikoak ikastolak hemen. Baina geroagokoak aukera izan dute, ez? Bai, gehiago. Gu baino gehiago ziur. Hori da. Bai. Eta noiz joan zinen zu Errotxapeatik ara, bizitzera? Egin zutenean. Izan ginen lehendabizikotakoak, ara bizitzera joaten, eta bai, azkenean, 2005an, lehendabiziko eraikuntzaren buruaren garaian, izan zen, krisi baino 2 urte lehenago, joan ginen 2005an uste dut okerez banago, 2005an joan ginen bizitzera, eta azkenean da bizitzeko, nire ustez oso aproposa da. Alde batetik lasaia dalako eta beste alde batetik inuitik oso gertu dagoelako. Eta hori, azkenean, herri txiki baten nortasuna badauka, eta gero, edozein gauzatatik gertu. Zerbitzuak ugal gutxi, ez? Bai, horretan, azkenean, eraikuntza buruaren garaian hori egiten zuten. Azkenean, etxeek ematen zute diru gehiago, osasun zentro batek baino edo ikastetxe batek baino. Eta doan nahiago zuten egin, etxe bat hori ez. Kulturetxea oso maja duzue. Baina dago Artikan, herrian. Artikan, ez da hori, ez da gauza bera. Alde batetik dago Artika herria, herri zaharra, eta gu gara Artika herriko auzo bat. Eta gero beste alde batetik dago udala. Baina zu zaudete eskuinaldera, ez? Osea, rondan, Berriozarrerantz, eskuinalderantz. Baina Berriozarretik gertu gaude. Baina nahiz eta horrela izan, gure udala dago Berriobeitik. Ez dut kontrolatzen nik, auzo hori, baina nik uste dut egon nahizela. Erokeria hutsa, ziur bai, baina administratiboki antolakuntza da nahiko hutsa. Baina hori, beste jende zaretela eta ez duzuela osasun etxerik eta hori, ez? Gertuen dagoena da Bustintxurikoa. Eko gertu, harrapatzen gaitu, baina. Azkenean, txantreakoa bazara, ez baldin bazara, bigarren horbinako, beste eskinakoa, ere, joan behar baduzu
osasun zentrora, ere tokatuko zaizu. Ba begira, ez naiz oso ibilizale, baina ez naiz ere oso hondartza zale, ni naiz piztinera eta ibaia gustatzen zizkit. Baina, bueno, gustatzen zait, bai bueltika bat ematea menditik, baina ez gehiegi, eta hondartzara arratiko bat ere, baina ez dut aguantatzen ordu bat asko da niretzat hondartzan egotea. Ba begira, entzun dezaket flamenkotik, bakizu ezer esango dizuet egia, niri gustatzen zait reggaetoia. Azken boladan, baina noski, oso zaila da aurkitzea reggaetoi sanoa, ez? Orduan, nari naiz hortan, reggaetoi sanoa bilatzen, baina gustatzen zizkit pila bat. Nik izan dezaket pendrive batean Euskal Herriko kantautorerik zaharrenak, berrienak, ez, gazteenak, eta flamenkoa sartuta, eta Pablo López adibidez, eta reggaetoia. Osea, horrelakoa da nire, bai. Bueno, lanean kontrabaldea, ez? Balde bat, soka bat eta makila, bai. Baina ez da jotzen dakidala, Ba, irakurtzea gustoko dut, baina kostatzen zait, ni daukat nahiko defizit atenzion, orduan gustatzen zait eta irakurtzen dut, baina kostatzen zait eta gainera gustatzen zait azaltzea daukadala defizit atenzion, ikusteko esan zaitezkela oso zoriontsu eta oso ongi bizi altzara. Baina bai, kostatzen zait, gustatzen zait, baina kostatzen zait. Orduan irakurtzen dut denbora gutxi. Ba begira, berrirakurri dut El clown navegante de emociones eta gero nire amonak idatzi zuen bi liburu. Nahiko, dala Va por mi madre bat eta bestea La liberación de la mujer. Eta justo, gero berehala hil zenez, duela ez asko hil zen, eta nahi nuen pixka bat bergogoratu, ez? Kostatu zait, por el déficit de atención, eta kostatu zait, gauza pila bat mugitu zaizkidalako, baina hoiek, bai. Azken seriea, hola Sense8, Sense8. Gure lanean, antzerki zirkoa egiten dugunez, entrenatzen dugu lanerako, bai, adibidez, akroporteak eta akrobaziak egiten ditut, eta orduan pixka bat entrenatu behar da. Begira, bidaiatzea asko gustatzen zait, baina pereza ematen egiten dute, ni toki, esan dezakegu toki askotan egon naizela, eta gustatzen zaidala, baina pixka bat pereza. Gero oso gustora egoten naiz, disfrutatzen dut, gozatzen dut pila bat, baina oso etxezale eta inguruzalea naizenez, kostatzen zait, baina asko gustatzen zaite, gero gozatzen dut mogoion, bai. Azken bidaia Siziliara izan zen, lehenengo aldia eta azkena egiten dudana bidaia antolatu bat, sekula ez dut berriro errepikatuko. Ni gustatzen zait biltzea kabuz, muitu naiz Costa Rica osotik, bakarrik Siziliatekin alko nuen ere, ez da, baina, hola suertatu zen eta ez dut berriro errepikatuko. Hori, oraintxe bertan hemen esaten dut, kamara aurrean. Antxiko zebara, gure osoan, bizi gara 4.000 pasatxo lagun. Bai, jende asko, beharko duzu mendi gutxira. Eta beti aipatu behar duzu txanterakoa zarela. Ni beti esan behar dutzu, eta zuk ez duzu esaten errotxapeakoa zarela, ozer? Baina beste... Hombre, ezin da konparatu. Ez, txantreako izatea errotxapeako. Bai, hobea da. Mesedez, txantrea beti txantrea. Txantreako oberena jendea da, eta jendean dago. Baina gari batean txantrea izan zen auzo gatazkatsua. Eta horretatik zer geratu da. Ez da gauza bera, baina os mugimendu handia dago, mugimendu, nik uste dut esango nuke ez, herri mugimendua oso handia dagoela, orain Ama Salestarren proiektu horretan oso jende ezberdina dago, ez? Mugitzen, Ama Salestarran espazio bat, badirudi auzoak, noski udalaren laguntzarekin auzoak kudeatuko duela, eta hor dagoen mugimendua oso politizaten ari da, oso jende ezberdina dago,
bai? Oso jende ezberdina dago, eta bueno, azkenean ez dena bezala, azkenean hasierak beti zailak dira, baina bueno, badirudia auzo osoa konpontzeko prest da, osea, beraien artean konpontzeko edo gure artean edo ez, azkenean, bueno, proiektu polit bat ateratzeko prest gaudela, ez, elkartzeko eta ulertzeko, eta gizarte honetan hori oso zaila da, ze badirudi beti egon behar dugula leian, ez? Bai, gura usan antzeko zerbait gertatzen ari da ere, bai, jende mugitu asko dago, lan egiteko beti prest dagoena, eta, adibidez, euskal kulturaren inguruko gauza asko egiten ditugu, jende horri esker. Baduzue euskara teknikaria eta dena, ez? Ere bai. Bai, berak ere adibidez proposatzen ditu gauzak, eta gero adibidez dugu elkarte bat, gauza horiek antolatzen dituena, auspoa deitzen dena, eta jende horrek balio du urrea. Mugituak direlako, kezkatzen direlako, euskal kultura sustatzeaz, bai, eta jende gaztea eta lan egiteko gogotxo. Hori da Euskal Herritik unkitzen nauen zerbait. Ze kapazitatea dugun, agian izango da, esan dugun sufrimenduarengatik eta pairatzen ari garena oraindik, ez? Baina ez dakit, ni egon naiz Baiekasen bizitzen eta hor kriston mugimendua dago ere, baina beti kanpoan egon naizenean eta unkigarria iruditzen zait, ez? Gainera gorein adibidez joaten garela auzoetara eta herrietara, lanera, ez? Azkenean ikusten duzu nola herri gehienetan dagoen auzo elkartea, jai batzordea, ze gustora, ze gauza politak egiten dituzten gustora egoteko eta elkarrekin egoteko, euskararen alde, emakumearen borrokaren alde, badukagu zerbait euskaldunok horrekin, eta nik unkitzen nau... Nik argiz horrelakorik ez daukat. Ni beti nahi dut, atxean dagoen norbait, bultzatzen duena behar dut. Baina behar da bultzatzen duen jendea eta behar da tiratzen duen jendea. Esan nahi dut, agian zuk esan nahi duzu, zuk ez duzule izan igual iniziatibari gauzak egiteko? Berdin da, baina seguro gauza pila batean egon zarela. Claro. Hori da, baina berdin da. Antolatuta dagoenean. Ez. Baina ni bezalako jende asko dago. Baina dena bezala pertsona ezberdinak gara eta gaude gauza ezberdinak egiteko. Pertsona batzuk gara antolatzaileak eta beste batzuk gara langileak, dira. Normalean oso antolatzailea garen hoiek edo diren hoiek, segurazki beste lanean ez dira inonak izango, nire ustez, behar dira langileak eta behar dira antolatzaileak, eta segurazki zure bizitzan noizbait tokatu zaizu antolatzailea izatea. Seguro, lanean, adibidez. Hori da. Kapaza zara, gertatzen dena da, kasu honetan... Bai, askotan errazena da, eramaten ustea, eta... Bai, ez nago ados. Bai. Uste dut langileak behar direla, beti. Ni ere gustatuko litzaidake beste modu batez esatea, baina azkenean jende askori gertatzen zaio gauza bera. Azkenean behar dugu bultzada hori. Ja, eta orduan entzuten dugu esaten duen, eske ni erretzen ari naiz ja. Badirudi bakarrik, ni naiz pixkar gehiago antolatzailea, langilea, baino. Baina ni segura nago, sortu ditudan gauzetan eta antolatu ditudan gauzetan, langileri gabe ni ezin izango nintzateke. Zer ni ez naiz langile ona. Ni ez naiz kapaza jartzeko, jo que se, pankarta pila bat egiten eta ez daki zer, segurazki burratu alzait lelo bat. Baina gero igual ez naiz kapaza jartzeko, adibidez ez aidalako ateratzen ongi, edo ez dakidalako ongi marrazten edo... Azkenean, ez dakit niri iruditzen zait. Oso beste norbaiten laguntza gauza batzuetan egiteko. Igual oso importantea dela, berdin. Antolatzailearen lana baita langilearen lana. Esan nahi dut. Eta adibidez, bata bestea gabe ezin dute zer egin. Baina gauza hauetan, adibidez. Izan gara mendizale amorratuak, baina Markel jaiozenetik bizitza aldatu zitzaigun desente eta orain hondartzazale bihurtu gara derrigorrez, baina jarraitzen, gustatzen zaigu mendia, baina azkenean lehen igotzen ginen tontorreraino. Orain, Magaletik paseotxo bat egiten dugu, baina pretensio handirik gabe.
batez ere, azken boladan euskal musika desente entzuten dut, eta egia esan da musika zalea ez naiz, baina, bueno, batez ere bertako musika. Ez, inoiz ez dut inolako harremanik musikarekin. Betidanik irakurri izan dut, eta batez ere azken boladan ari gehiago, irakurle talde batean sartuta nagoelako, atera zen, bueno, Berrogeitiko euskararen teknikariak proposatu zuen euskaraz irakurtzeko talde bat egitea, eta puntatu nintzen, eta oso gustora nago, eta bai, eta gustatzen zait. Zoaz Infernura, Lastana, Angel Etxundirena, irakurle talde horretan. Azken pelikula ikusi dudana? Poa! Kostatzen zait gogoratzea. Bai, betidanik izan naiz kirolaria eta naiz. Batez ere txirrindula zibiltzen naiz, gare batean iaia gaixotu arte, orain nahiko sendatuta nago, jarraitzen dute egiten, baina ez, lehenagoko ez dakit, edo gogortasunarekin, edo, bai, harinago. Ez, baina bidaiatu dut desente, nire bikoteari esker. Nire bikoteari ere gustatzen zaio desente eta munduko leku asko ezagutu ditugu bere tematasunari esker edo, bai. Bidaiatzetik gehien gustatzen zaidana da etxera bueltatzea. Eta batez ere, azkenean, kanpoan ikusten dituzun gauzak oso politak badira ere, gero, irakasten dizu baloratzen benetan etxan duzuna. Tanzaniara joan ginen Kilimanjaro igotzeko asmoz eta igo genuen, eta bide nabar aprobetxatu genuen egiteko safari bat. Nire osoan, segetatzen da, langileak eta antolatzaileak. Txaretela berdinak. Bueno, ni nazazu sartu. Batxotan parte hartzen dut, beste batxotan bizitzak ez dituzten, edo ez dut nahi, edo azkenean postururik errazena da beti bigarren lerro batean egotea. Badakit ongi ez dagoela, baina horrelakoa gara. Eta beti, eta eskertzen da, persona horien laguntza edukitzea. Bueno, bizitzaren arlo guztietan. Eta zure semearekin esan duzu euskaraz aritzen zarela beti? Bai. Claro, pena bat da, baina horretan garrantzi gehiago dauka nire bikotearen jarrerak nireak baino. Azkenean, berak ez daki. Zure bikoteak ez daki euskara? Ez daki. Orduan jamar duzu Barnetegira berarekin, bai. Horregatik lehen esan dizut hori, bai. Joango bagina biok. Familia Barnetegia? Iritsiko da, iritsi behar bani bada. Badakizu badagoela, ez? Bai, badakit, baina batzuek kontatu didate eta azkenean, gauzak iritsi behar dira, iritsiko direnean hori da. Hori da, azkenean ezin da behartu. Iritsiko da. Eta bai, azkenean behitu gehiago daukak, azkenean ez da batera erraza bizitzea persona batekin une oro bere semeari euskaraz hitz egiten dionarekin. Eta azkenean, baina bultzada berak eman dit, edo baimena. Azkenean, zure semea, ulertzen ez badituzu gauza guztiak, ez da erraza, eta berari esker... Hola jarriko bagina, orduan euskaldunen eskubideak non geratuko ziren, beti. Beti erdaldun... Ja, baina beti erdaldun bat dagoelako, beti erdaraz ez. Claro, baina kasuetan... Beharko da, banatu, zure semearekin bakarrik zaudenean euskaraz egingo duzu, eta zure semearekin nik goratzen dut nire amona, maite dudala, infinito eta gehiago. Baina beti egiten genuen euskaraz gure artean esaten zigun. Ez dut esaten zuen gaztelea, no entienda. Eta nik esaten nion, ez gaude zurekin hitz egiten. Iaia, gaude gutaz eta gure gauzetaz eta berak esaten zuen hori zela errespeto falta. Eta lortu nuen konbentzitzea errespeto falta zela berea. Denbora pilatekin zen, amona zen superburu gogorra. Baina errespeto falta... Nire bikoteak inoiz ez digo horretu. Hori da, gainera badukaztu hori. Azkenean, respetatzen gaituelako pilo bat, eta hasiera batean, esan nionean, ikasi nahi nuela, baimena ere, etxegin genuen, nire gustatuko litzaidake, €1, nire semearekin euskaraz txegitea, hasiera batean, arraro egingo zaizu, azkenean, eta usten digo, eta eskertzekoa da. Eta berari egingo zaio belarria pila bat. Pilo bat. Gero eta gehiago letzen du, gero eta arrastasun gehiagorekin, azkenean bihurtu da jolatz. Azkenean gero, biotako batek egingo dio itzulpena amatxori. Pizka bat horrela, jolatz moduan.
Ez ipini adiz paper batzuen aurrean, ez. Jolas moduan, pues umeek ikasten dute moduan, beti belarrietatik, antzeko zerbait. Ez, baina hasi altzarete uneak euskaldun izatzen, adibidez, gosaria. Eta gosaria euskaraz, 60 egin dezaketzue gosaria euskaraz. Ez bada gai... Nire bikotea askotan saiatzen da. Hori da, pues eske oso ongi dago. Azkenan, bat ekita dago, ikasteko, azkenan, gure dinarekin aitortu behar da ere, kristoen alegina dela. Bai. Baina, bueno, iritsiko da itxibar bat. Lehen, esan dizut, ezagutzen zintu dela gauza batetaz. Zertaz? Irratian askotan entzun zaitu. Joan Krula gaztarekin eta barre hori, azkenan, barre hori da, konfundezina. Bale, entzuten duzu orduan. Bai, aldudanean. Aste hartetan, bai, ratiko bat. Mira, ez nekien egun. Bai, karo, bai, zuk entzuten duzunean. Nola ditzen diozu, Gidori gabeko... Bai, gidori gabe... Bai, dakit nola, bai. Eta barre horrekin... Bale, kale gorria ditzen diote. Kale gorria da uste dutela sekzio hori. Ditzen diotelak, gaudelako, garelako kalean dago, oza, kaletarrak, bai. Bai, pues lehen esaten genuena adinarena eta euskara eta Txantreak euskaltegian, orain ja itxita dago, ze Txantrea osoa da euskalduna, orduan ez dugu euskaltegirik behar eta itxita dago, hori da nire teoria. Euskal Herrian barraiotzen ari nizen teoria da, deno garela euskaldunak Txantrean eta horregatik itxita dago. Irekita zegoenean, izan nintzen irakasle. Kasi ondoren izan nintzen urte batzutan irakasle. Horentxertan ez dut gogoratzen. Nire herriari? Begoz? Ez du, bizi naizen herrian ez dago, ez da dendarik, baina nire ustez ez zaio ezer falta. Dauka, pardon guztia, kaleak, jendea oso ondoan daukagu iturburu bat, hortxe bertan, ibaia, ez zaio ezer falta, animalikos, ez ongi, dena ongi. Pues Txantreakoa banitz, joango nintzen Txantreako jaietan disfrutatzera eta irainetan bizi nizela, joango nintzateke iturburura. Joango nintzateke paseiko batean, gainera uzten duzu kotxea eta 20 minututan antzaude, oso polita da, eraman zakezue familia merendatzera. Maite dut irainetan. Bira, nigo nintzen bizitzen Holandan Harlemen, Holandako Harlemen, eta oso gustora egon nintzenan bizitzen. Baina Baiekasen egon nintzen bizitzen eta oso gustora egon nintzen ere. Nik uste dut nahizela, akoplatzen nahizela ongi, baina Harlemen oso gustora egon nintzen. Itxasoa dago, ez? Osea, itxaso zinguratuta dago. Pues ez dakit, agian aziren bat, han erintzeko. Seguro, aitortu daiteken pekaturen bat... Pues begira, daukat laktosari zera, intolerantzia, eta batzutan jaten dut. Euskal munduan biristen dudan norbait dira euskaldun berriak. Eta euskara hunditan ikasi dugunok, eta sartzen ez pote horretan, zergatik ez. Eta horiek dira mirazten ditudanak, eta batez ere saiatzen direna eta saiatzen direna oso zaila denean, batzutan aurkitzea eta oso zaila denean euskaldun zarrekin hitz egitea, ze askotan haiek ere ez dute gogorik egoteko zure zain, eta batzutan oraindik euskaldun osoak ez garenean behar dugu pixka bat gure zain egotea jendea eta behar dugu laguntza hori, ez? Orduan, pena ematen dit euskaldun zarrak izatea, edo euskaldun zarrak, edo euskaldun osoak, ze ez dira beti euskaldun zarrak izan behar, gaztelerara pasatzen direna, ematen du zuri laguntzeko dela, baina batzutan esaten duzu, ez da niri laguntzeko, benetan niri lagundu nahi badidazu, ez, orain egunon sikiera animazio berri bat egin dugu eta horretaz hitz egiten dugu, ez? Osea, benetan niri lagundu nahi badidazu euskaraz egin, mantsoago, agian beharko dut denbora gehiago, baina horiek dira nik meresten ditudan euskaldunak, euskaldun berriak. Eta bagenuen jubilatu talde bat.
Eta bakizu zer egiten genuen, haiekin musean aritu gehiena. Ez beti, baina egiten genuen ariketa txiki bat, ibiltzen ginen pixka bat kanpotik ere eta hitz egin eta baina batez ere musean aritu, jubilatuekin. Horregatik esaten dizun, pues, azkenean ez egoerak euskaldunizatu. Egoera bakoitzak behar du berea. Hori da. Eta askotan, eta guztiok gara desberdinak, eta bakoitzak behar du gauza bat, eta molatzen dago beto gauza batekin edo beste batekin, baina ezin da orokortu. Hori da. Eta adin batekin, are gehiago. Hori da. Nahikoa, eta gainera orain tokatu zaio ikastea ingelesa. Lanarengatik. Esan diote, jode, pues komendiko litzezuke zer ikastea, eta oran, alde batetik ingelesarekin, beste alde batetik euskararekin etxean, azkenean da, giztuen nahazte borrastea. Baina, bueno, azkenean gero eta gehi orduan eta hobe ikasten dira. Nik uste dut, nik hori daukatzea, ez? Gero eta hizkuntza gehiago ulertu edo ikasi edo orduan eta errezago da besteak ulertzea. Nik esango nuke baiet, bueno, niri bintzat... Adituek esaten dute hori, nik ez dakit ados nagoen ala ez, baina nik adiz nire semearengan ikusi dut gauza bat. Eta da, kriston jakin mina daukala hizkuntzarekiko, adibidez, badakizki bi, ongi gainera biak, euskara eta gaztelania. Eta egin ingelesarekin, pues, noizbenka, tatxo, ez dakizu nola esaten den, ez dakiz zer ingeleseraz. Eta gustatzen zaio hori, irakastea. Zuri irakastea, noski. Claro, esaten da horrela. Eta horrelakorik nik ez nuen txikitan. Baldun peto-petoa gara, horrela ezitu gintuzten, eta... Bai, eta ikasten zenuen ingeles hori zen derrigorrez edo frantsesa zu. Frantsesa. Nik ere frantsesa. Baina, vamos, zen maila basukoa ez, osea, lurpekoa. Gene eta Klodin, ez nuen zuk liburu hori? Migas zuen izena liburuak, eta ziren Gene eta Klodin. Eta haien historiak, eta ariketak eta... Baina oso gainetik, eta gainera ez genuen onartzen beste hizkuntza batean, esan dut, nire esperientziagatik, Osa, oso kuadrikulatuak ginen, eta ezin ginen atera gure esparrutik. Karo, frantsesa entzutea, oso arraro egiten zitzaigun. Orain badakigu beste hizkuntza batzuk daudela munduan, eta gure burua ireki zaigu, eta gaur egun umei antzeko zerbait gertatzen zaie. Berezke gainera ingelesa oso zea sartuta dago gizartean, esan nahi dut, badira kartel pila bat ingeles hutsean daudena, suposatzen delako zu jakin behar dugula. Jakin hori hasten da, dakitelako hizkuntza batzuk daudela. Ni txikitan ez nekien ezer. Gaztelania hutsean bizi ginen, eta ez genekin zegoen munduan. Agian ez gehiegi, gure kasuan genituen izeba batzuk iparraldean eta Biarritzen bizitzen eta orduan frantsesa hurbilago genuen, ze karo, genituen... Nire kasuan hori ez. Hori da, eta baina egia da, eta ingelesa gutxiago. Frantsesa, hurbileko hizkuntza bat zen, baina ingelesa... San Ferminetan, gu genituen lagun batzuk ingelesak, eta mantendu dugu harremana gainera, bada, urte haiek euskara pila bat ikasi dute, eta ikasi zuten, gu oraindik euskaldunak ez ginenean, baina eskatzen ginen gu genekien guztia erakusteko, eta guk ikasi genuen ingeles nahiko haiekin, bai? Ezagutuko genituen 12 urterekin, eta oraindik mantentzen dugu harremana. Haiekin, orain alkartzen gara momentu batean, musu pare bat, zer modu zaudete, familia ongi, takitxo. Baina, familia haiena nik ez dut, familia badaukat, izebak eta aita eta ama eta aizpa daukadalako, baina ez dut nik izan seme alabarik. Ez batzutan esaten dizute, familia daukazu, eta nik, noski. Daukat ama, daukat aita, daukat aizpa, dauzkat izebak, dauzkat lengusinak, familia daukat. Ez seme alabak. Seme alabak ez, baina familia bai. Ematen du, baduzu seme alabarik, ez duzula familiarik. Eta gero esaten dizute, segun zeharinarekin esaten dizute. Bale, eta egiten dizute horrela goitik bera begiratu, eta lasai, ongi nago. Ez dut seme alabarik izan, ez dudalako nahi izan, baina. Emakume jakitxo bati behin entzun nion txistego.
udan garagardoa gizarte segurantzak subentzionatu beharko lukela, esan zuen, eta ados nago horrekin. Pentsatu beharko nuke, baina nik uste dut inoiz, ez dudala esan. Hombre, nire osoa eraiki zutenean, eraikuntza bururaien garaian, eta gauza asko utzi zituzten egin gabe. Osasun zentroak, gero kontatuko dut sakontasun handiagorekin, baina falta zaio osasun zentro bat, ikastetxe bat, azkenean korriketa pesaka egiteagatik, eta, bueno, batez ere hori. Pues batez ere ezkabari bueltatxo bat emango nioke, gainera orain dela gutxi konpondu dituzte bideak, eta, bai. Herri baino gehiago, Baiara. Bastango Baiara beti handi gustatu zait izugarri. Berdintasunagatik edo nire familia. Buru gogorkeria. Nire kasuan ez da buru gogortasuna, da buru gogorkeria. Minesten ditut batez ere ongi tratatzen dutenak eta ongi hitz egiten saiatzen direnak. Bai. Bai, batez ere hori eta zehatz mehatxago, ez dakit euskitxe bat edo solasaldi bat gustatuko litzaidake edukitzea bidez euskitxe batekin edo ospetsu horietako batekin. Zuk lehen aipatzen zenuen hori, ez arazoak izan zen dituztela hasieran izateko eta hori dena, ni batzutan esaten dut. Eske gogoa ematen dit eta esaten dizutenean eta zu niri ja ez dira ausartzen esatea, ze ja daukat adin bat. Baina momentu batean esaten dizutela, baina ez zara ama izango, rollo, eta ni, ez nahiz ama izango, erabaki dut horrela lasai, eskezkatu, baina, eta ni momentu batean esatu, ni esate dizutela, kapazak direla esateko zela superegoista horregatik, eta bar, eta nik esatu, nik ez dut arazorik izan umerik izateko. Baina zuk imaginatu hori esaten diotela, saiatzen eta saiatzen, ari den emakume bati, emakumea eta bikotea baldin bada gizona, edo beste emakumea baldin bada, edo... Ostras, oso gogorra da, oso gaizki ari da jendea pasatzen ama izateko, eta zu nor zara esateko, eta bai, eta ari zara saiatzen, eta... eske... Guk mundu horretan ezagutu, bai, eskagundu, gainetik ezagutu genuen mundu horretan, eta da pasada bat dagoena. Orduan, askotan galera hori oso arriskutsua da, ez dakizulako erabaki horren atzean zer dagoen. Erabakia izan bali bada. Kontu zaretxarekin ez dakizulako zer dagoen atzean. Mesedez, eske, nik ezagutzen ditut pertsonak oso gaizki pasatzen ari direna, eta mierda pirat sartzen ari direna aurdun geratzeko, eta zuk horri esaten diozu, eta noizko, eta esaten zutenean pasatuko zaizula arroza, eta ez dakiz zer. Eta esaten duzula, puspira, igual gustatzen zaitizkat pasatu eta arroza, ni ja orain ninez makarra bat, nik erabaki dut, nizan neiteke makarra bat, nik erabaki dut, eta gertatu izan zait. Esatea, ni batek esan zidan behin, eta batek ez dakit nola, eta buruko mina daukat, ez ara egongo orduan, eta beste batek esan zuen, mesprezuz, antzua. Eta momentu batean, zu badakizue, ni arazoak ditudan umerik izateko, ez ditudan, nik erabaki dudan, ez dudan erabaki, ze esaten ari zarena oso gogorra da. Tala gainera, nire kasuan nik ez dut arazorik eta nik erabaki dut. Baina erabaki ez duzunean, zer gaude erotuta o zer gaude? Jakingo baino zenbat jendek daukan antxutasunaren arazoa, gu pesatzen dugunak, baina askoz gehiago dira. Askoz gehiago, eta gero eta gehiago. Gero eta gehiago, nik uste dut. Elikaduragatik, edo denagatik, baina zer gertatzen da. Bai, eske gero eta gehiago, ostras, egia da gure inguruan, honetaz ez du. Ilegitzerin naiz ingurua, azkenean, hau da, zapi bat, eta... Azkenean, hasi da batean esan dut, momentu zentakit, zertarako de Montre... Bai. Azkenean dira gauzak, zure bizitza markatzen dituztenak, eta markatzen dutenak, eta... Eta badaudela beste aukera batzu, baina nor zara zu, nor naiz ni, esateko norbaiti, zoaz eta... Badaude beste modu batzu, baina... Beste ikuspegi batetik gustatzen zait ikustea hori, azken finean,
pensatu bat dugulako nondik gatozen eta nora goazen. Eta azkenean, jakin nondik gatozen, azkenean galdera hori, azkenean batzuengandik izan daiteke kuskusero hutsa direlako eta behar bada asmo txarra ez dakit, baina zer egon daiteke galdera horren atxean, baina azkenean ez dakit, zergatik jakin baduzu nire gertatzen zaidana edo nik erabaki dudana edo askotan kuskuseroak izateaz bakarrik izan daiteke kuskuseroak direla. Osea, ez dago beste... Eta gero, azkenean, konportamenduak edo portaerak oso markatuta daudelako gizarte honetan. Persona bat ezagutu, eskondu, eta gero, umeak eduki. Osea, oso markatuta dago dena. Baina, gizonei ez diete galdetzen emakumei bezala. Eta gizonei ez diete esaten arrozarena. Arroza pasatuko zaizula. Hori emakumei esaten digute. Gizonetan egoten da arazoa. Baina berdin dela, berdin da, azkenean izan daiteke arazo edo izan daiteke ez izate arazo bat, edo izan daiteke ez erabaki duzulako, baina esan nahi dut, zergatik niri galdetu behar didate nelagun bati baino gehiago? Egiteaz. Bueno, bikote, izugarrizko solasaldi interesgarria eman diguzue, baina saioa amaitzeko ordua iritsi zaigu, hasi que agurtu beharrean gaude. Bueno, pues badakizue beste batean, ez baduzue norbait, gu badaukagu oraindik ikusita ze ongi moldatzen zarete, kontutan izango dugu, ze oso eroso egon zarete. Oso gustora, bai. Gainera, gai pila landu dituzue, alde batetik zuen herrien eta auzuen inguruan irakatsi diguzue, beste alde batetik euskararen inguruan, gero amatasuna, itatasuna, horre sartu zarete, primeran. Bai, oso gustora, bai. Egia da, izan dela oso erreza izan da, bai. Batzutan esaten duzu, nola jarriko nahiz orain ni ezagutzen ez doan pertsonatekin hitz egiten, pues oso ongi. Oso gustora, oso gustora. Nire izan da, nentorren beldurrekin, baina ez dut horretako izan. Honek entzun du payaso batekin kartzela eta esan du, bueno, lasai, pues ya está. Gero lasai. Payaso baino egingo dundik, eta pentsatu. Hori jakiteak lagundu nahu, Bueno, agurtu behar zatxuztet, mila esker hemen izateagatik eta hurrengo bat arte. Zuei, bai. Agur. Ikusleok iritsi da agur esateko ordua. Gaurko saioan ere izugarri ikasi dugu txantrea eta artika berria auzuen inguruan. Izan ere, Ainhoa eta Aitorrek oso solasaldi interesgarria eskaini digute. Hurrengo saioan beste bi euskaldun izango ditugu hemen, beraz ez ezazue galdu. Aste ona izan eta hurrengora arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.